Arratsaldeon Bonatelo museotik berehala edizio berezia hemen 14 urtez lanak egin dituzte dena berritzeko eta estrenaldia asteazken honetan izan da. Zatozte gurekin. Arte Ederren museoa denen etxean, deneri irekia, artearen historia hobeki ezagutzeko eskola ez da, baina ikasteko tokia bai, galderak egiteko gunea, begiradak eta argiztapena ikasteko eman dezagun. Bonatelo gune hau Louvre museoak Parisetik kanpo duen biltegia handiena da, 7.000 obra. Euskualegien Louvre tipi bat dugu, je pense qu'on peut le dire comme ça, oui. Bartelemi Etxegoien amikustarra museoaren zuzendaria da Louvren eta munduan barna ibili eta Bonatelo idekitzeaz arduratzea pospozik dago. Beaucoup d'émotions, vraiment une émotion très intense. C'est la fin en ce qui me concerne de 9 mois de travail. Bederatzi hilabeteko lana zuzendariarentzat, 15 urte museoan diren 40 langileentzat. Museoan badira apeprez 1000 obra, badira 3 soila desberdin, eta egiten dugu obrekin itzulino handi bat, hasten gira Egipta faraonikoan, eta bukatzen dugu hor 20. mendean Belle Époque denboran Paul Elorekin, eta baditugu hainiz gauzak, bilduma biziki eklektikoa, eta ideia zen bildumetan sartzea garai batzuekin, unibertsalak direnak, gorputza, poderoa, sakratua. Xede nagusia, gakoak eskaintzea, orotarat 7.000 obra, erdia marrazkiak dira. Bonatelo museoren berezitasun bat, badugu marrazki bilduma bat miresgarria dena munduko 10 ederrenetan. Frantzian badira 2 museo bakarrik badituztena Leonardo da Vinci, Michel-Ange eta Rafaelen obrak da Louvre musea eta gu. Eta marrazkia ez da bat ere errez presentatzeko, zenta berdu argi biziki apala eta kontserbazio historioen dako presentatu berda publikoari 3 hilabetez bakarrik eta gero berriz erreserbetan ezari 3 urteren dako. Beraz, maiz aldaketak eginen dituzte eta beti izanen da zerbait berri ikusteko. Eraikinaz gain, obrak berak ere osatu, berregin moldatu dituzte, osoki berrituz, hemen 30 milioi euroko inbertsioa egin dute. Notre objectif, c'est que nous ayons sous peu une centaine de milliers de personnes par an qui visitent ce musée. Eta orain urtean 100.000 bisitari espero dituzte. Baikoa izanen da Baiona eta Euskal Herriarentzat. Baionan bestak bai, artea ere bai. Bonatelo gune hau ez da bakarrik Baionako edo Iparraldeko museoa, Euskal Herri osokoa baizik, orain erronka da publikoak bisitariek bere egitea, harremanak sustatzea ere hegoaldeko museoekin. Lo más importante para nosotros va a ser este desafío del territorio vasco. Y vamos a ver cómo la gente reacciona a eso. Gaur posaren posez, onera etorri gara, museo berri oneri baita ere, gure destiorik onenak opatzeko, eta baita ere, bertan agertzen diren obretaz gozatzeko. Izugarrizko bilduma ederra eta potentea daukana, eta Euskal Herrian kultura mailan eta museoen munduan beste aktore oso indartsua izango da. Eta hemen nago pozik ikusteko irrikitan eta etorkizunera begira, elkarkidetzan aritzeko irrikitan baita ere, eta seguraski topatuko ditugula elkarlanean aritzeko proiektu ederrak. Asteazken honetan Hasi Dati, Frantziako kultura ministroa bera Baionan izan da, 15 urteren ondotik etapa berria hasi bertzerik ez da egin. Hamarnaka lagun beste behin indarkeria matxista amaitu dadin aldarrikatzeko azaroaren 25 honetan, jendetsuena Baionan sutan kolektibo transfeministak deituta
konplizitate saren aurrean erresistentzia feminista eskatzeko. Gizonen arteko konplizitatea gehien bat, gizonak haien artean babesten dira sistema patriarkalak emaiten dizkien privilegioak mantentzeko, eta ere salatu nahi ditugu instituzio eta erakunden konplizitateak hartzen gira, badiren erailketak, badiren jajera matxistak, justizian adibidez ez direla kondenatuak ikuspegi feminista batetik, eta egiko etxeetan, erakundetan ere galdera edo ikuspegi feminista ez dela zentrala. Eta horrek ere areagotzen duela guk egunerokoan bizi ditugun zabalkuntza matxistak. Azken urtean Euskal Herrian gizonek erail dituzten 6 emazteak gogoratu dituzte, horixe indarkeria matxistaren alderik bortitzena, mingarriena, baina inondik ere ez bakarra. Gure egunerokotasunean guk pairatzen ditugu zapalkuntza matxistak, gehien bat gure inguruko pertsoneetatik, pestetan, kalean, etxeetan, eta hori ere azpimarratu nahi dugu. Gaur ez dugula eskuin muturrak txine-txina nahi duen bezala, kajiketan ez ezagunen partetik bizitzen ditugu erasoak, ez gehienetan gure hurbilekoak dituzela egiten eraso horiek. Eta bortizkeria jasan ezin honen aurrean, kontzientzia hartu eta eragiteko deia egiten diote gizarte osoari. Ezin ziren falta, mezudun t-shirt horiek, Euskalgintza, jotake, irabazi arte! Mariz Urruti martxutako aktorea badabil eskuinta ezker. Euskal kulturaz eta politika zirri egitea, oda bere erronka, eta ez da beti gauza erresa, eta horren gainera tupatu haintzin, urduritasun pixka bat pairatzen du. Ale, bainan, zuek, nire txapeldunak ziztea, Nik uste da koktel handi bat, eta hor umorean ari naizelako behar bada koktel handiago bat bilakatzen dela, zenta espadut ijirik entzuten, 50 minutuko tunel bat bilakatuko da nire ikuskajia. eta lehen ondorioak agertzen hasi dira. Baina hemen ziburun baltsan elkartean olakorik ez, arrakasta masterclass berezionekin. Adrien da nire alteregoa eta nire babes handiena. Adrien etortzen da estatu batuetatik, Texasekoa da, eta beraz ak ematen du hitzaldi bat. Eta beraz, nolabait bere hitzak dira, bere iritziak, eta nik gordetzen naiz pertsonai honen gibelean. Azkenean egiten dudana ez da stand-upa, nik egiten dut monologo bat pertsonai batekin. Bikain nola detetira, argitzu, oraindik goiti, sheriff deituko zaitut, salabero bat gure, sheriff berriaren! Izigarria izan da, antzerkilari bikaina da. Gaitzeko artista da, umorea beharrezkoa dugu garaiontan. Ni fan bat naiz, berezen Marizen antzeslanetaz. Asisko urmeneta gehiago behar da! Espero dut asisko izatea publikoan egunen batean. Memento hau biziki importantea izanen da niretzat, asisko begiratzen baduzu ipajaldearen horrena, etorri, otoi ikustera, espero dut igi batzuk botako dituzula. Ez utxegin Mariz Urrutiren obra hau atzo Azparnen, abenduaren 2an Baionan, eta 26an Aretxabaletan. Onaino gaurko emankizuna, hause izan da guzia hemendik, Baionako Bona Ele museotik hemen 14 urtez lanak egin dituzte dena berritzeko eta orain etapa berria hasi bertzerik ez da egin. Biar arte.